urte berezia beraz getxostarrentzako eta getxostar kirolan esparroretan lan egiten duten getxostar guztientzako. Eta gaur, hain zuzen ere, aurkeztuko dugu programazio berezio 2014 urterako, eta nik berriz ere azpimarratu nahi dut, azken batean orain arte egindako lanaren inguruan egindako rekonozimentua dela, eta hor dagola, bai getxo kirolaren gure entitate horretan lan egiten duten langile guztien lana, eta hor dago ere herrian kirolaren alde eta jarduera fizikoaren alde lan egiten duten elkarte eta pertsonen guztien lana. Lan hori goraipatu behar da behin eta berriro, azken batean rekonozimento horrek lortu dituztenek guzti horiek dira edo gera, eta beraz hori azpimarratu nahi dut gaur ere.